Bideo honetan aro modernoko sistema politikoak azaltzen dira. Eta eskatzen zaizuena onokoa da. Aro modernan zer izandako sistema politiko aipagarrienak adieraztea eta azaltzea. Kontua da, hauek izango diala ondoren, aro garaikidean gu bizi garen honetan, dauzkagun sistemen aurrekariak. Beraz, garrantzitsua jakitea nola funtzionatzen zuen. Baina aro modernoaren hasieran modu batera izango da, amaieran beste batera. Eta herrialde batzuk hasiko dira sistema berri batzuk eraikitzen. Orokorrean, jakiteko, hasiera monarkia autoritario gaude. Batez ere, Gaztela, Aragoi, hoien batura Espainia edo Hispaniar imperio izango dena, eta barne eta kanpo politika azaltzen da. Hau guztia izango litzateke beraz, monarkia hispanikoaren hasiera eta garapena, eta bukaera ere. Ondoren, Frantziako absolutismoa azaltzen da, beraz ikusten da monarkia autoritarioa, monarkia absolutoa bilakatzen dela, edo, garapen bat ematen da, eta bien arteko ezberdintasuna izango da, labur esan da, autoritarioan monarkiak nobleziaren gainetik jarri nahi du. Absolutoren kasuan, Frantzian gertatzen bezala, 17-18 mendean, edo zer gauzaren gainetik dago erregea. Erregea jangoikoa da, eguzkia da, eta absolutoa da. Beraz, noblea izan burgesa edo edozein gauza, monarkia absolutoan erregea dago gauza guztien gainetik. Indar guztia dauka. Baina azken diapositibetan, adibide aurrerakoi edo progresista batzuk azalduko dira. Provintzia Batuak, esango dugu Provintzia Batuak, Holanda, gaur egungo Herbeherak, Belgika inguruko lurralde izango litzatekeela, eta Ingalaterra. Beraz, hasierara bultatuz, hurrengo gunean gai izango altzinateke orain azalduko dugun sistema politiko, aro moderneko sistema politiko hauen ondoren zuk zer horrek azaltzeko nola funtzionatzen zuen Europan, nola garatu zen Espainiaren sorrera, eta sistema berri horiek zertan datzan bai Holandan eta bai Ingalaterran, has gaitezen. Monarkia autoritarioen agerpena, erreginak jauntxo feudalei nagusitu zitzaienean eman zen. Horregatik azpimarratu du lehenengo ideia hori. Eta esan dut, ezta, hasieran autoritarismoa hori izan zen, aro modernoaren hasieran, horregatik esaten da, estatu modernoaren ernamuina, germena edo hasiera hori izango dela. Beraz, estatu modernoa hitz egiten dugunean, aro modernoaren aldaketa horiei buruz ari gara. Guretzako ez da modernoa, duela 500 urte gertatu zen, baina garaiaietan oso modernoa izan zen, eman ziren aldaketak, handiak izan ziren, horregatik moderno deitu zitzaien. Eta lau neurri hauek hartu ziren, horietako bi ikusi ditugu Erdi Aroan. Adibidez, armadak sortu izana, ezta? Erreginek armada iraunkorroiekin, zergak handitu zituztenez, aurre egin ziezaieketen, hainbat jaurerriri eta beste erreginei. Eta purka-purka, gainera seme-alaben ezkontzekin eta lur horiek, erresuma horiek eta kor horiek handituz joan ziren, eta konkisten bitartez, izango dira, monarkia gutxi batzuk benetan botere handia izango dutenak. Eta hemen azpian ikusten dira 5 horiek zeintzu diren. 5 horietako 4 Europako mendebalean aurkitzen dira, Portugal, Espainia, Frantzia eta Ingalaterra, eta Errusia ekialdean egongo litzateke. Eta ordezkari batzarrak ere ikusi ditugu, gorteak ikusi ditugu Erdi Aroan, baina izen berriak ere egongo dira garaiaren eta lurralderen arabera. Estatu generalak eta parlamentuak ere deituko zaie, segun nun aurkitzen garen, modu batera edo bestera deituko zaie. Baina gutxitan biltzen ziren, ze orokorrean, edo behintzat hasiera batean,
errege-erregin hauek konbokatzen zituzten edo deitzen zituzten gorteak. Beste bi ezaugarri, zentralizazioa, hau da, errege-erreginek nahiko dute funtzionamendu guztia beraien esku egotea. Ez hiri batzuk nahiko askatasunarekin bizitzea edo lurralde batzuk Euskal Herrian gertatu zen bezala, foruak ditugu, gero ikusiko dugu. Errege-erreginek nahi izan zuten zentralizatu, hau da, erresuma barruko lur guztiak beraien menpe edo beraienen agintearen menpe. Eta gero diplomazia oso garrantzitsua izan zen. Hori nazioarteko harremanei deitzen diogu. Eta gaur egun ere existitzen da, adibidez, enbajadoreak eta konsulak diplomaziaren pertsonak dira, edo langileak dira. Eta garai honetan, beraien artean harremanak ahalik eta onenak izateko, diplomazia hori apurka-apurka garatzen joan zen. Monarkia autoritario hauekin sartzeko, Espainiaren jatorriko diren bi erresuma eta koro nagusietara joko dugu. Gaztelako koroa eta Aragoiko koroa. Bi hauen buru, ez zeuden Elisabet eta Fernando, baizik eta bataren anaia eta bestearen aita. Baina, anaia hiltzenean, Elisabetek hor gerra bat izan zuen, zuelako onartzen anaiaren alaba, hau da, Elisabet beraren ioba izan bertzenik erregina, eta Fernandoren aita hiltzean, berak jaso zuen oinordetza. Orduan, Elisabetek gerra azkenean irabazi zuen, Fernandok aita hiltzenean jaso zuen, baina ordurako ezkonduta zeuden. Ze 1979an ezkondu ziren. Ordurako Konstantinopla konkistatua dute otomandarrek, beraz Erdi Aroaren amaiera ematen hasi da, baina Kolon oraindik Amerikara ez da iritsi, beraz hor tartean gaude. Aro batetik bestera pasatzeko trantsizio edo tarte horretan. Kontua da, biak ezkondu zirenean, bi koroak bateratzeko intentzioa zutela. Baina momentuz Espainia ez da sortuko. Momentuz koro bakoitzak bere bidetik jarraitzen du, naiz eta zenbait politika bateratzen dituzten. Alde batetik armada iraunkorra bat, Gaztelan Hermandade Santua ere eratu zen, bestetik justiziaren berrantolaketa bat emango da, ez izateko Gaztela bere bidetik eta Aragoi beretik, orduan auzitegi batzuk sortzen dira, kantzelaritzak deitzen direnak. Eta gero, bi hauek, Aragoi eta Gaztelako herri guztietan zehar korregidoreak deitzen ziren, pertsonai batzuk bidali zituzten, bermatzeko edo aseguratzeko errege eta erreginaren nahiak betetzen zirela lekuetan, eta ez zijoazela, beren bidetik nahi zutena egiten herri horietan. Gainera, kontseiluak ere sortu ziren aholku emateko, gorten modukoak. Zer egin zuten edo zer egintzuk izan ziren ezkondu ondorengo erabaki nagusiak. Erligiori dagokionez, inkisizioa sortu zuten, inkisizioa zen auzitegi bat, Elizaren auzitegi bat, sekulako epaiketa gogorrak izaten zituztenak, eta heresiaren aurka zihoazen, herejia, hau da, kristautasunaren kontra doan edozein gauza. Orduan hor bat zauzkaten, egoera batzuk, non iruditzen zitzaien ez zirela kristautasunarekin bat etortzen, eta orduan epaitzen zituzten pertsona horiek, batzutan hiltzen zituzten modurik gogorrenetan. Gero, begira, Kolon Amerika iristen den urtea da, eta handik 10 urtera. 2 urte horiek gogoratzeko Kolon eta 10 urte ondoren. Zer gertatu zen 10 urte edo hamarkada horretan, bai juduak eta bai musulmanak kanporatuak izango direla, ez badute beren buruak kristautu nahi. Aukera eman zitzaien, kristaua izan nahi duzu edo kanporazoaz. Orduan, kanpora juntzirenei, judutarrei sefardi deitu zitzaien. Eta musulmanak edo isilpean geratu ziren, edo
bihurtu ziren, bihurtuei morisko ditu zitzaien. Judu bihurtuei kristautuak. Orduan, esan genezake, juduak eta musulmanak hemendik aurrera ofizialki ez direla existituko. Edo isilpean daude, edo alde egin dute, edo bestela kristauak bihurtu dira. Judutar kristautuak, edo mudejar, edo musulman, moriskoak. Eta mapa honetan ikusten da, errege-erregina katolikoek zeukaten ezkontza aliantza plana. Beraien seme-alabak ezkondu nahi zituzten, beste erresumetako edo imperioetako oinordekoekin, edo, oinordekoak ez ziren, baino familikoak izan zitezken beste pertsonekin. Orduan, seme eta alabak ezkontzeko zein izango da estrategia, areriorik gogorrenetako erresumetako seme-alabekin ezkontzea. Horrela, bermatu zuten, beraien seme-alabak, Portugalekin, Ingalaterrarekin, Frantziarekin eta Germaniar Imperio Santuarekin harremana izango zutela. Modu horretara, etorkizunean pentsatzen zuten, lurralde handi bat izatea eta modu baketsuan bizitzea, non errege-erreginak izango ziren lurro hoien jabe eta gerrarik ez zen egon beharko. Hala ere, fija zaitezte, Europa konplexuagoa dela, ez dira soilik herrialde horiek. Fija zaitezte, horre linea gorri horien artean dagoena, Germaniar Imperio Santu horren barruan, hainbat lurralde daudela, Herbeherak, Luxemburgo, Lorena, Brandenburgo, Sajonia, Bohemia, Bavaria, Austria, Helvetiar Konfederazioa Suitza izango litzatekena, Saboia, Genova, Florentzia eta abar. Hortik ekialdera, Otomandar Imperioa, Turkoek konkistatuta Konstantinopla, eta iparralderago eslaviar erresuma horiek, Hungaria, Lituania, Polonia, ordena teutonikoa erreligiosoa, Moskuko printzerria, eta Suediako erresuma. Besteak beste. Ikusten duzu hemen, mapa honetan Espainiako erresuma bateratua ikusten dela, naiz eta oraindik arauen aldetik guztiz bateratua ez dagoen, Nafarroko erresuma hor geratzen da, eta konkistatuko dute 1512an, eta hortaz aparte Italiako eta gaur egungo Italiako bi uharte eta hegoaldea Espainiako erresumaren barruan egongo lirateke. Eta monarkia autoritarioan, esan dugun bezala, errege-erreginek guztia zentralizatu nahi izan bazuten ere, eta hori esaten dugunean, esan behar dugu ere, hiriburuak sortu zirela, ez zirela gaztelutik gaztelura mugitzen bizi, baizik eta finkatuko dituzte hiriburuak, Londres, Paris, Valladolid, gero Madrid izango diren bezala. Naiz eta hori gertatu, Euskal Herrian, eta beste leku batzuetan ere, arau modernaren hasieran, bertako arau propioak izan genituen. Gogoratzen duzue foruak izaten genituela udalerriak, ez bakarrik Euskal Herrian, penintsulako beste leku askotan ere. Adibidez, foru zaharrenetakoa daukan herri bat da Jaka, Hueskan dagoen herri hori, non eskiatzera joaten bazarete, agian pasatzarete hortik, edo udaran, Jakak bazituen forurik zaharrenetarikoak, eta Jakak bezala beste herri askok. Kontua da gero, foru horiek bildu egin zirela lurraldetan. Demagun, Gipuzkoa lurralde zabala da, gaur egun probintzia da, eta Gipuzkoan baditugu herri handiak, Donostiaz aparte, Hondarribi, Hernani, Tolosa, Zarautz, Bergara, Azpeitia, Eibar eta bar. Demagun bakoitzak bere foruak zituela, azkenean bildu ziren eta Gipuzkoarako foruak sortu zituzten, lurralde osorako. Eta berdina gertatu zen, Bizkaian, Araban eta Nafarroan. Gorriz ipini izkizuetan lurroiek iparraldekoak dira eta Frantziar sisteman geratuko dira. Naiz eta hor erdikoa, Nafarroa bera, Nafarroako parte izan zen. Kontua da,
bi gauza garrantzitsu ikasi behar dituzuela, jakin behar dituzue zer diren batzar nagusiak eta foru aldundiak. Bi erakunde horiek, eta erakunde arroxez jartzen dut, agian ez dakizuelako zer den, bi erakunde horiek finkatzen zuten edo lan egiten zuten gure lurraldeetako bizimodua antolatzeko. Erakunde bat da, pertsona talde bat, biltzen dena funtzio baterako. Kasu honetan, batzar nagusiak arauak finkatzen dituztenez, hor letra handiz jarri dizuet, pertsona horiek, batzar nagusitan biltzen diren pertsona horiek, arauak finkatzeaz arduratzen dira. Erakunde horri batzar nagusia ditzen diegu, pertsona talde horri. Erakundeak mota askotakoa daude. Politikoak izan daitezke, edo enpresa bat erakunde bat da, ikastetxea bera ere erakunde bat da, ONG bat erakunde bat da. Kontua da, hori, pertsona talde batek osatzen duen zerbait, funtzio baterako, erakunde deitzen zaio da. Eta garai hauetan, Gipuzkoak gure legeak nahi genituenez, beste lurraldetatik aparteko legeak, batzar nagusiak sortu genituen, eta herri nagusietan biltzen ziren, noizean behin, eta txandakatuz. Bizkaian berdin, Araban berdin, eta Nafarroan berdin. Orduan, ze pertsona biltzen ziren bertan? Begira, hasteko, badaezpada, erregerreginekin rollo txarrik ez izateko, korregidorea joaten zen. Gogoratu hori, erregerreginek bidaltzen duten pertsona badela, inspektore moduko bat, eta korregidorea biltzen zen batzar nagusietan. Baina bertako propioak horregatik berdez jarri dizuet, hiribilduko biztanlea, edo udalerriko biztanlea, hoiek batzarkideak ziren. Eta batzarkide horiek, esaten zuten, ni Hernanitik nator eta Hernani auta bestea behar dugu. Orduan uste, lege hau aldatu barra daukeula. Eta Zarautzeko etortzen zen, eta, errepide oso gaizki dago, beraz errepidea berritzeko, ez dakit, gauza askori buruz hitz egiten zuten, baina arauak, legeak, finkatzen zituzten. Norbaitek idatzi eta utzi behar zuen hori guztia, bestela, airean geratzen dena idatzi gabe, aireak eramaten du. Eta horretarako zegoen eskribaua, akta deitzen den dokumentu idazteko. Zuek talde kooperatiboan idazkariak egiten duen moduko lan egiten zuen. Eta rollo txarrik ez izateko arbitro moduko bat ere egon bartzen, lehendakaria zen hori. Ez gaur egongo lehendakaria bezalakoa, baizik eta pertsona bat, lider modukoa, eta epaile moduan jardungo duena. Orduan, jakin behar dezu apaizek eta letratuek ez zutela lan egiten honetan, eta jendeak soldatarik ez zeukala non eta ez zen korregidore, lehendakari edo eskribaua, baina batzarkidek ez zuten. Eta horri idazten zuten guztia, paperean geratzen da, eta listo ez da, zaborrontzira. Ez, paperean geratzen den hori bete behar da. Ta nork aginduko du bete behar dena? Foru aldundiak. Beraz, foru aldundiak beste erakunde bat da, batzar nagusiek idazten dutena, aurrera eramateko sortzen dena. Foru aldundiak beraz, Gipuzkoan dauden arauak, batzar nagusiak idatzitako lege edo arau horiek, aurrera eramatea izango du funtzio nagusi. Eta bertan lanean daudenak diputatuak dira. Ez dauka zerikusirik gaur egun Madrilen dauden diputatuekin. La Cámara de los Diputados esaten dutenean ez da hau. Hau izango litzateke lege horietan idatzita dagoena aurrera eramateko edo betetzeko arduratzen diren pertsonak. Utsi gora bera esango dugu lurraldeko presidente moduan egingo dutela, eta presidentearen inguruko ministro, gaur egun ministroak diren bezala, ministro modukoak izango dira diputatu horiek. Eta hori guztia foruetan biltzen zen, esan dugu, hasieran herriek zeuzkatela foruak, baina azkenean Bizkaiak bere foruak izan zituen, Gipuzkoak bereak, Arabak bereak eta Nafarroak bereak. Beraz, Gipuzkoan gaudenez, Gipuzkoako foruei buruz hitz egingo dugu, zer jasotzen zen foru horietan, lege horietan, hor eskubitan dauden irudi horietan, zer idazten zuten. Gauza asko, horien artean, lau ezaugarri, lau berezitasun, Gipuzkoarrentzat bakarrik zirenak. Alde batetik kaparetasuna, hidalgia, gazteleraz. Kapare bat zen,
privilegio duen pertsona bat, baina ez privilegio handikoa, ez duke handi bat. Beraz, privilegioen artean hidalgoak edo kapareak izango lirateke maila baxuenekoak, baina, azken finean, privilegiodunak eta privilegiodunak izategatik, Espainiako monarkiari ez zitzaion zergarik ordaindu behar. Beraz, hori abantaila handia zen euskaldunentzat. Bestalde, soldadutza bai, egin behar zuten, baina defentsa bakarrik nor bere lurraldean. Hau da, arazo bat zegoen Andaluzian, ez zeukaten joan beharrik. Eta armada profesional hortan ere, ez zeukaten sartu beharrik, nahi bazuten bai, baina ez zen beharrezkoa. Aduanei dagokionez, gogoratu, artigia sartzen denean eta itsasoratzen direnean, hor zergak ordaintzen direla, ezta muga zerga batzuk, baina euskaldunei bai ados, baina euskaldunek ez zuten ordaindu behar aduana eskubiderik. Adibidez, gatza sartzen zenean, gatz horregatik ez zen ordaindu behar izaten. Eta bestalde foru baimena edo pase foral deitzen zen abantaila bat edo genukan, eta foru baimen horri esker, aurretik zeuden eta berriak ziren zergak ez ziren ordaindu behar. Beraz, ikusten duzu orokorrean, foru hauek esaten dutena dela zergarik ez dela ordaindu behar, eta beste abantaila batzuk ere. Noski, esan beharra dago, Espainiar monarkei ez zitzaizkiela zerga horiek ordaindu behar. Baina Gipuzkoa barruan, Gipuzkoarrentzat, Gipuzkoar beharrentzako, noski, jendeak bere zergak ordaintzen zituen. Gaur egun gertatzen den bezala. Errege-erregine katolikoek alaba bat izan zuten. Juana la loka daitzen zaiona, naiz eta esaten den eroa ez zegoela. Eta Juana Felipe Habsburgokarekin ezkonduzen, horregatik naranjaz. Bi hauek izan zuten semea, Carlos deitzen zen, beraz Carlosek oinordetzan jaso zuena edo heredatu zuena, amaren partetik Gaztela eta aitaren partetik Alemania izan zen. Horrek albideratu zuen Carlosek sekulako lurralde zabala jasotzea. Beraz, seme-alaben ezkontzen aliantza sistema horren ondorioa edo errege-erregina katolikoen plan horretan, Carlos izan zen adibiderik arrakastatsuena. Naiz eta, gero ikusiko den bezala, gutxi iraun zuen. Kontua da, 1510 hamarkadan, hogeira arte, oinordetzan jasotzen dituen momentutik aurrera, 4 urten buruan, 2 jasotzen ditu oinordetzan, eta hortik aurrera ja 2 arazo jaso izango ditu. 1520ko hamarkadan, alde batetik Gaztelan, komuneroen edo komunitateen matxina da, eta Valentzian eta Mallorcan, Germaniak. 2 hauek izan ziren protestak, bere kontra zeuden protestak. Zeinen partetik protesta horiek? Komuneroen partetik, Gaztelan, eta Germaniar edo matxinoen partetik, Valentzian eta Mallorcan. Matxina da egiten duten pertsona dira. Orduan, batean, ez dago oso argi, zen nahiko heterogeneoa zen taldea, baina komuneroak badirudi ez zirela hain pobreak, denetari zegoen, baina nahi zutena zen dirua, bertan zegoen dirua, bertan geratzea. Ze azken finean, Carlos, nahiz eta Juanaren semea izan, bazeukan Europako Flandriakoa zen eta Europako izaera zeukan. Europarra jarri zituen gortean, eta bazirudien ez zela hain espainiarra, edo kulturalki ez zuten hain gertukoa sentitzen. Orduan beldur ziren, bertako dirua kanpora eramaten ote zuen. Eta Mallorca eta Valentziako izan zen errixearen partetik. Errixea da, jende normala esango dugu edo pobreagoak direnak. Bai batean, bai bestean, Carlos lehenengoa garaile irten zen. Baina egia da, 2 hauek kolpe handia joziotela hasiera-hasieratik eta pixka bat aldatu egingo duela bere erreinatzeko sistema. 3 hamarkada luze pasata gero, Carlosek azkenean uko egiten dio tronuari. Eta ordurako badauka seme bat, Felipe deitzen dena, eta horrek hartzen ditu jabetza gehienak, baina anaiari ere utzi zion, anaia Fernandori utzi zion enperadore tituloa, Sacro Imperiokoa eta Austriako lurraldeak.
Bueno, handik pare bat hamarkadetara, beraz luze pasa ondoren, Felipek Portugalgo erresuma jasotzen du, eta hor sortzen da monarkia hispanikoa deitzen da. Gero mapa batean ikusiko dugu, inoiz Iberiar penintsulako gidari batek, esango dugu errege batek, jaso duen lurralde edapenik handiena izan da. Sekulako lurralde pila zituen mundutik zehar, zaila hori dena kontrolatzea. Hain zuzen ere, horregatik besteak beste, ematen zaio lurraren parte bat anaiari. Guztia kontrolatzea zaila izaten da. Bueno, momentu honetatik aurrera lehen komentatu bezala, Madrid izango da hiriburu eta orain arte. Momentu batzutan izan da historian zehar salbuespen batzuk izan dira, gerretan eta, baina handik aurrera Madrid izango da Espainiako hiriburu. Oraindik jarraitzen du Espainiak bateratu gabe guztiz, koro bakoitzak bazeukalako oraindik bazituen bere eskumenak edo bere ardurak, eta batez ere Aragoin gertatzen zen hori. Aragoi barruan, lurralde desberdina daude, esan dugu Portugal ere barruan geratzen dela, Portugal, Gaztela, eta Aragoin gertatzen dena da, Aragoi bera, Katalunia, Valentzia eta Balearrak daudela, bakoitzak bere foruak dituelarik. Euskal lurraldetan ere, gure foruak dituen beraz, ezin dugu esan guztiz zentralizatua zenik lurra. Baina saiakera hori izango da. Beraz, Feliperen kontra ere, egongo dira Aragoin, hain zuzen ere foruengatik. Eta Portugalko errege hil zenean, ez zukan hori ordekorik, beraz, Feliperi tokatu zitzaion lur hori. Baina Portugaldarrak berak direnak, kolonia dituzte eta beldur dira kolonia horiek ez ote diren nolabait Madrilen zentralizatuko edo Madrilek ez ote duen beraienak diren lur horien kontrola lortuko. Eta bestalde erlijio politikarekin jarraitu zuen aurreko Felipek bere aitaren eta bere birraitonamonen, hau da, errege katolikoen bidetik jarraitu zuen, inkisizioari indar gehiago ematen, eta berdin, moriskoen matxina bat izan zenean, moriskoak ere kanporatu egin zituen, deportatu, eta bertan geratu zirenak sakabanatu, batera gera ez zitezen. Hori guztia ikusten duzuen bezala, 16. mendean zehar gertatu zen. Mapa honetan ederki ikusten da, Felipe Bigarrenak lortu zuena. Feliperen aita Carlosek berdez eta morez dauden horiz eta morez dauden lurraldeak zituen. Carlosek bere anaiari morez dauden lurroiek utzi zizkion, Austria-Hungria eta Lerro Gorriaren barruko enperadore titulo hori, naiz eta horrek ez du esan nahi guztia erabat kontrolatzen duenik, ezta? Eta bere seme Feliperi naranja edo horiz dagoen hori, ezta? Gaztelako koroa, Aragoiko koroa, Napoli eta Sacro Imperio honetan dauden provintzia batuak, Herbeherak, Luxemburgo, Franche-Comté, Milan herria, eta Amerikan, Espainia berriko erregorderria, Peruko erregorderria. Bi lurralde zabal horiek kontrolatzen zituen Espainiak, esango dugu. Eta gutxi gorabehera izango lirateke gaur egungo Erta Amerikako herrialde asko eta Karibeko asko, gehi Mexiko eta Florida. Eta Perukoa, Kolombia, Ekuador, Peru, Chile, Argentina, Bolivia horko handeetako lurralde horiek. Baina, karo, gero, Portugalgo errege hiltzenean, Felipek 1580an jaso zituen Portugalena ziren lurrak. Eta zeintzu dira horiek, Portugal txikitxoa da, konparatuz, baina Azore uharteak eta Madeira baditu, Cabo Verde ere, eta Brasilgo, Amazonia oraindik ikertu gabe dago, baina gaur egungo Brasilgo perimetroa izango luke, baita Mexiko, Texas arteko zonalde hori, eta Afrika eta Asiako puntu asko.
hor kostan daudenak Angola, Somalia, Mozambike, Maskat, Omango hiriburua, Hormuz Iranen, Indiako kostako hainbat leku, Kalikut, Kalkuta jartzen du, baina ez da Kalkuta da Kalikut, Goa, Macao, Hong Kong inguruan, inkluso Japongo Nagasaki bera ere, eta hor dauden uharte horiek Filipinak direnak, nondi datorri zen hori? Felipe bigarrenetik hain zuzen ere. Bera jaso zituen eta bere omenez jarri zitzaio Filipinas izena. Felipegatik. Timor, Moluka uharteak, horiek guztia jaso zituen Felipek. Esan bezala, Felipek lurra asko zituen bai, baina oso zaila da hori denak kontrolatzea, beraz, bere helburu nagusia kanpo politikari dagokionez, lur horiei eustea izango da. Ezin gehiago konkistatu, zaila da. Beraz, dauken guzti hori gorde berra dago. Ezin du utzi inongo lekurik kentzen edo independentzia lortzen. Beraz, hortaz aparte, beste bi aurkari ere indartsu izango ditu, eta horien aurka joko du. Frantzia eta Turkia dira bi horiek. Lehenengo arerioarekin, San Quintingo gudua, 57an, aurkari nagusia zen Frantzia, baina turkiarrak ere ekialdetik nahiko gogor egin zioten. 16. mende osoan zehar data hau, oraindik Felipe lortu gabekoa da, boterea lortu gabekoa, hau da Carlos bere aitak boterea zeukanekoa, hor biena setiatu zuten turkiarrek, beraz ekialdetik zetozen, beldur ziren, baina lortu zuten eustea ekialdeko muga hori, baina Feliperekin 70. hamarkadan Tunisia eta Zipre konkistatu zituztenez, berriz ere mehatxu hori bazeukaten. Hala ere, Lepantoko guduan, non Cervantesek parte hartu zuen, garaituak izan ziren turkiarrak. Beraz, bi kasuetan Felipe eta Carlos, Felipe eta bere aita Carlos, garaia izango dira. Arerio gogorrak, baina gainditu ahal izan zituzten. Ekialdean turkoak zeudela esaten dugunean, ekialdea eremu hau da, turkiarrak bertan daude, eta hasieran esan dugu Carlosekin, Biena inguruan, Biena gutxi bera, hemendik geratuko litzateke, Biena ingurua setiatu zuten. Setiatzea da inguratzea. Hiria hemen badago, kanpotik inguratuta daude errenditu arte. Beraz, Bienaren setio egin zuten turkiarrek, baina ez zuten lortu, kanporatuak izan ziren, eta muga hori nahiko egonkortua egon zen, nahiz eta gero 70. hamarkadan esan bezala, Zipre konkistatu izana, Zipre hemen dago, berriz ere auspoa eman zion turkiarrei, eta Lepantoko gudua, non itsasoan gertatu zen, erabaki horra izan zen berriz ere, hauek gailentzeko, eta turkiarrak mantentzeko ekialde horretan. Frantzia eta turkoak ez ziren izan ordea Feliperen burua uste bakarrak, Carlosenak ere. Hemen ikusten dituzuen data asko daude, horiz ipinita daude, eta gehienak, fija zaitezte, Feliperen garaiko direla, baina hasierakoak Carlosen garaian sukaldatzen hasitako kontuak dira. Eta horietako lehenengoa luteranoekin hasten da. Beste bideo batean azaltzen zaizue erlijio kontuak zeintzu diren, baina Alemania inguruan printze luterano edo lutertar asko zeuden, eta horiek Smalkaldako liga sortu zuten. Nolabaiteko klub edo batasun bat luterano horiek katolikoen aurka egiteko. Kontua da, Felipe bigarrenak eta bere aitak katolikoak ziren moduan, eta oso katolikoak ziren, esan barrago Felipek bere ohetik eliza ikusten zuela, katolizismoa urrera eramaten zuten a muerte.
eta garai honetarako ja Europan lurralde asko, txikiak edo handiak, katolizismotik urruntzen ari dira. Orduan, ja gudu batean ikusten da hor, irabaziko diotela luterano horiei, baino gogorra izan zen, eta azkenean 55ean beste errebediorik ez zitzaion geratu, kasu honetan Carlosi, printze luteranoi erlijio askatasuna onartzea baino. Orduan naiz eta hor gerra irabazi zuten Espainiarrek, ja erren geratzen dira, ahulduta geratzen dira. Luteranoez aparte kalvinista eta iganotak ere existitzen dira, hor Suiza, Frantzian, eta erlijio gerra gehiago eman ziren. 60. hamarkada eta mende amaiera arte. Hoietako garrantzitsuenetakoak provintzia batuetan izan ziren eta nahasten zen erlijioa kontu politikoekin. Hor Gilen Orangekoa, holandesa, honekin gerra luze bat eman zen. Azken finean, Espainiari zegozkio lurrak ziren, baina modu oso independentean bizi ziren eta 80 urtez iraun zuen gerra horren ostean, independentzia onartu behar izan zuen Espainia, baina begiratu data, ja 17. mendea da. Beraz, hor, etzen oso argi geratzen, naiz eta mende bat beranduago, Espainiak ja onartzen duen, galdu duela lur hori, eta galdu duela erlijio gerra hori. Eta Ingalaterrarekin berdin. Ingalaterran, ikusiko dugu, anglikanoak daude, aldatzen dute euren erlijioa, dibortzio kontu batengatik, eta Espainiak bere indar hauspo horrekin armada garaiezina deitzen zen ontzidi edo barku multzo handi bat bidali zuen, pentsatuz erres garaituko zuela Ingalaterra. Sekulako porrota, beraz. Hasten gara garaipenez hitz egiten, baina bukatu behar daukagu, esanez, erabat ahulduta geratu zela Feliperen imperio hau, lurra ja galtzen hasita zeudela, eta konkista berriak ezin zituzten egin. Kontua da honek sekulako gastuak ekarri zizkiola imperiori, zergak igo berri izan zituzten, baina horrek ez zuen jendeak onartzeko intentzio gutxi zeukan, beraz ezin zergak igo eta zorra handitu behar izan zuen. Monarkak erabat zorrez gainezka geratu ziren eta porrotak deklaratu behar izan zituzten, bankarrotak. Batzutan beranduago ordaindu behar izan zuten, beraz bate dirurik ez monarkian. Eta gauza garrantzitsu bat, ahaztu zaite esatea, hemen ez dut markatu, baina hitz hau, hegemonia, segurazki ez duzu ezagutuko. Hegemonia izango litzateke nagusitasuna izatea gai batean. Kasu honetan, hegemonia politikoari buruz ari garenez, edo erlijio hegemonia bati buruz, esan nahiko luke, politikan edo erlijioan zein den lehenengo postuan dagoena. 10-20 estatu edo pertsonen artean lehia da badago, lehia horretan nor izango den nagusi. Eta nola gobernatu zuten bi errege haundi hauek? Esan bezala, lurra zentralizatuz, baino hala ere lurralde bakoitzak ere bazituen bere legeak eta erakundeak. Azken finean, ezin zen guztia hain zentralizatua egon. Oso urruneko lurrek bere legeak eta arauak izaten zituzten, baino kondizio edo baldintza zen errege berak izatea lur horiek guztiak. Kanpoko zonalde horietako gorteek bere zerga propioak izaten zituzten. Eta erakunde hauek egoten ziren. Iruditxoekin jarri zuet lehenengo blokean aholkularitza, beste alde batetik agintea eta bestetik justizia. 3 botere horiek gaur egun ere banatzen dira, botere esango dugu legegilea, botere betearazlea eta judiziala. Eta nolako aholkularitza zegoen. Kontseiluak deitzen ziren erakunde batzu zeuden, pertsona talde batzuk, non adituak ziren edo gai batean edo lur batean. Berdez jarri dizkizudan lur horiek, kontseilu bana zeukaten Gaztelan, kontseilu bat zegoen, Aragoin beste bat, Flandrian beste bat.
eta horrela lurralde bakoitzeko. Horrek esan nahi zuen, Gaztelako kontseilari batek gaztelari buruzko legea jarriko zituela edo oharrak emango zituela. Gero gaikakoak zeuden, gorena esango dugu estatu kontseilua zela, horregatik urdinez jarri dut. Izango litzateke garrantzitsuena, estatuko edo monarkia hispanikoko gauza garrantzitsuetaz arduratzen zen. Ogasuna, ez dute iruditxo hori jarri, baina ogasuna da hazienda. Eta zertaz arduratzen da, diru kontuetaz. Zergak biltzeaz, eta bar. Jarriko dugu horrelako sinbolotxo bat. Hortaz arduratuko da beraz, ogasuneko kontseilua eta inkisizioa erlijio kontuetaz. Inkisizioak jarraitzen du existitzen, jarraitzen dute epaiak egiten katolizismoaren kontra edo kristautasunaren kontra doan edozein jarduerari. Beraz, Inkisizioko kontseilua ere horregongo da, gai horiei buruz aholku emateko. Eta gero, Amerikako lurretan bi errege orde zeuden, bi rei esaten da gazteleraz. Orduan, erregeak ezin zuenez, ez Carlosek eta ez Felipek ezin zuenez kontrol guztia izan, nolabait bere azpitik subordinatu batzuk egongo dira erregaren papera egiten. Eta gero justiziaz arduratzen direnak kantzileritzak edo entzutegiak, audientziaz, izango dira, eta Aragoiko kasuan badago bat berezia, Aragoiko justizia nagusia deitzen dena, bertako interesez arduratzen dena. Eta hau, zuzenean Amerikara eramanez, esan barra dago, konkista gaztelaren esku geratu zela. Kolonen ostean, naiz eta erregargina katolikoak ezkonduta egon, Isabel arduratu zen Amerikaz eta Mediterraneaz gehiago arduratu zen Fernando. Beraz, Valladolideko gorteak, gaztelakoak, izan ziren arduratu zirenak hortaz. Orduan, lehenengo legeak, Indietako legeak, gaztelan oinarritutako legeak izan ziren. Fija zaitezte, kolon iritsi eta 20 urtera bakarrik eman zirela. Baina segituan konturatu ziren lege propioak behar zituztela. Orduan, Indietako kontseilua sortu zen. Indietarako, Indiak esaten dugunean da, ez India, baizik eta Amerika. Hasiera batean, pentsatzen zutelako, ekialdera jo zutela, India aldera eta zipangon zeudela. Orduan, Indietako kontseilua Amerikako kontseilua izango litzeke, eta bertan lege berriak deitzen ziren Amerikarako lege propioak sortu zituzten. Orduan, 1852tik aurrera bertarako araudi propioa egon zen. Non esklabuak onartzen ziren, baina Afrikatik etorriak izan behar ziren, eta bertako indigenak ezin ziren esklabu izan, nahiz eta esklabu bezala bizitu ziren. Antolamendua zein izan zen, esan bezala bi errege orderri, horietako bakoitzaren barruan gobernazioak daude, eta horien barruan korregidoratzak. Beraz, mapara joaten bagara, ikusiko dugu bi errege orderri daudela, eta horietako bakoitzaren barruan gobernazio bat baina gehiago. Eta horien barruan korregidoratzak. Beraz, demagun hau gobernazio bat dela, eta barruan korregidoretzak egongo dira, udal modukoak izango direnak. Alkate moduan korregidoreak egongo dira, eta gobernazioetan, gobernadoreak. Eta hasierako galderara itzuliz, gai izango alzinake sistema politikoak azaltzeko, zeintzu dira aro modernoko sistema politiko horiek, hasieran, amaieran, ze erregin egon ziren, eta ze konkista egin zituzten. Konkista horietan nola antolatzen dute politikoki lurraldea,